ikastola txikia izanik, azkenean familiekin harremana errazagoa egiten da. Edo ezagutzen ditugu familia, ikaslea eta rodina. Gutxo bat eranik ikusten dut gure ikastolatik eta zute behatzen, zer egiten Bai, nik ere azpimarratuko nuke hori, ez? Azken finean, LHT-tik LH-era normalean absolutu bat dago, parten goele nahiko indarra ematen diogu ekintza osagarri, ez? Azken finean, ba, kurrikulumean lantzen den horretaz aparte ere, pues, pertsonak estenari gara, ez? Eta pertsona zentroan jarri nahi dugu, eta ba, gure helburua ekintza osagarri horien bidez, bada hori, ez? Baloreak eta hor badugu ikasleen irtera profila, eta ikastola uzten dutenean nolakoa gustatuko litzai guken ikasle horiek izatea, ze balore edukitzea, eta horretan hori lortzeko behintzat, pues, ekintza osagarriak oso baliare handiko tresna dira. Hori, oso ondo.